Mi desprecio más rotundo, más absoluto, para las organizaciones corporativas de cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado que están haciendo un lobby infecto, asqueroso, para que no se reconozca a las víctimas que ellos mismos han generado. Organizaciones que están buscando total impunidad, total encubrimiento para el terrorismo y las gravísimas vulneraciones de derechos humanos que ellos mismos han perpetrado. Para mí ustedes son los nazis que protestan porque hubo un juicio en Núremberg. Para mí ustedes son los genocidas que protestan porque hay una Corte Internacional de Justicia. Para mí ustedes son los franquistas que luchan para que no haya un reconocimiento de sus vulneraciones de derechos humanos. Esto es indignante. Esto es inaceptable. Aulo Txagarriada, a unas cagarriada. Insoportable. Isiltasuna. Está en el uso de la palabra. Isiltasuna. A ver, isilduko zera Arzuaga jauna. Isiltasuna, lasaituko gea denok. Por favor, el que está en el público, por favor, que se siente. Si quiere permanecer en el pleno, que se siente. Urruzuno, isildu mesedez, isildu mesedez, bi, ez daukazu hitzik, hirugarrena kalera zoaz, ez daukazu hitzik, gonbidatua dia hor daudenak, eta eskubidea daukate egoteko, isiltasuna, goikoak ere bai, berdin, isildu mesedez, Estarrona jauna, kalera. Besten batek, ezta? Jarraituko deu? Edo bertan bera uzten deu plenoa. Jarraituko deu, ezta? Ta nahi, entzun nahi iztuna, kalera. Nahi dunak, baino kalera junda dila. Ezin da sartu. Ez, goikoak bekoekin ezin dute. Nik ezin dut esan sentitzen dudana. Hori da kontua, nik ezin dut esan hemen pentsatzen dudana. Exactamente, horregatik utzi dizut. Horregatik utzi dizut. Bai, uzten dizut. Ez dakit uzten didazun, jarraitu dezaket. A ber, goikoak ezin dute bekoekin sartu. Bekoak goikoei errespetua zor die. Garbi dago, baino hitza daukan legebiltzarkideak bera jakingo du ze esan nahi duen. Eta jarraituko dugu, hasiko gea, eta jarraituko dugu, Pake Santuan. Arzuaga jauna, errespetua, mesedez. Errespetua nire hitzarekin eta ni pentsatzen dudanarekin eta parlamentari honek esan behar duenarekin. Eta ez detuzten. Isiltasuna, mesedez. Eta jarraitu dezagun. Eusko Abertzalean. Bata bestea iraindu dia. Mesedez, isiltasuna. Esan diet. Eusko Abertz, mesedez, isiltasuna. Iturrate jauna, zurea daitza. Isiltasuna, mesedez. Ez minutu erdi. Ez eman dik, jarri zaizu.
Erretiratuko dituzula Julen Arzuagaren hitzak. Irain dudian hitzak... Iraina zer dan eta zer ez dan oso gauza subjetiboa izan daiteke. Vale. Eta nik eskatzen dizudana da, Julen Arzuagak parlamentari bezala atril horretan esan dituenak, era bat eta osorik aktan jasota da, geratzea berak esan dituen bezala. Eta iraina konsideratzen balin bada berak esan duena, iraina konsideratzen da guk hemendik ikusi duguna. Parlamentariak bere ekintzan esaten dituenak jaso behar dira denak aktan, eta nik horrela eskatzen dizut mesedez. Osondo, esan dut, irainak... irainduak izan dien, iraina dien hitz horiek erretiratuak izango dira aktatik. Beraz, bukatu da eztabaida iturra